Zer da nagusi lan? Bai, nagusi lan da talde bat. Aitonetan asko residentzian ez die juten bisitatzea. Orduan, gu egiten duguna da, beraiekin egotea. Eta azkenen da, pixkat animatzea, ekintzak, azkenen, egoten die egunen guztien erresidentzian sartuta. Gu juten geha eta igual juten geha al merkau, estiraletan, tipitapa, juten geha egitea legazpira huelta bat, azkenen ibiltzeko ebaita, alde honik ekintzak egiten ditu beraientzat. Legazpiko erresidentzian zaude? Bai. Eta nola suertatu zen hor voluntario lanetan ibiltzeko aukera? Nera mona sartu nintzen, han, Legazpiko erresidentzian, eta ni egunero juten nintzen. Orduan, konturatu nintzen, talde pertsona bat etortzen zala, beraiekin egoteko eta beraiekin hitz egiteko. Eta ni nola egunero juten nintzen namona ikustea, asko gustatu zitzaidan beraien zergatia egiten duten, eta apuntau nintzen, eta azkenen da neramonakin denbora gehiago pasatzeko aukera bat, eta aparte beste amonei baita eta aitonei laguntzea, edo beraiei parri bat ateatzea. Betianik gustoko aukideten gauza da. Amamako haindik ere erresidentzian segitzen du? Bai. Eta ikusten zaitu, beste nagusiekin konpainia egiten? Súper orgullosa. Bueno, ¿y tú qué? Después de tantos exámenes y eso? No sabes. Ahora descansar y a tranquilizarte un poco. Ahora ya con el coche, abuela. ¡Hala! ¡Uy! Te voy a llevar por ahí de ruta. ¿Ya te has apuntado? Mañana voy. Ya te voy a llevar a dar rutas por ahí a ver el mar y todo eso. ¡Ay, qué bien! ¡Ay, qué bien! Me alegro mucho. Da un beso. Pues sí. Me alegro mucho. Gracias, abuela. Voluntariotza bokazionala dala esango zenuke? Ni esango nuke baietz. Txikitatik, nahi adibidez txikitatik gustatu inzait hau. Orduan beti nik pentsa hoin dut voluntario izatea. Orduan aukera aukidot, eta hemen nau. Baina nik uste txikitatik gustatu inbert zaizula. Zuk naia 18 urte dituzu? Bai. Oso gazte, sartu zara voluntariozan. Noiz eta zertan izan zen zure lehenengo esperientzia? Behitu, ni oin dela 2 urte hasi nintzen, Gurutze Gorrian, ambulantzian. Azkenen nahi beti gustatu zait jendeari laguntzea. Eta ambulantzian aukitu dut. Eta gero, ostiraletan juten naiz garagunera, diela pertsona igual pixkat laguntza gehiago behar duten pertsonei, laguntzeko eta beraiekin egoteko, ateratzeko, ekintzakiteko, hor dantza biten deu, abestu egiten deu, super ondo pasatzen deu. Zer ematen dizute zuk egiten dituzun borondatezko ekintza guzti hauek? Nei mesu bainoz de vida, nik uste dut. Ez que azkenen zu ematen dezu beraiei aldosuna, baina eski beraiek ematen dizute osate llenan. Ez dakit nola esplikau, ni juten naiz, ni zuri emango dizut aldotoena, parre egiteko momentutxo bat emango dizut edo, baina zu gero nahi baita zindarte kuenta, baina laguntzen diazu baita.